Josemai Ostolaza Lertxundi. Baliabide gutxi izan arren beti izan gara anbizio handikoak. Ez da edonor argian Josemai Ostolaza Donostia 1908. 1908an Kaputxinoena zen zeruko argian sartu eta handik gutxia kinka larrean zen enpresa langileek erosi zutenetik. Gaur arte egindako bidearen parte eta lekuko izan da. Hauan biloi gabe hitz egin digu. Militantziaz eta berdintasunaz mintzatu gara berekin. Argiaz eta erregintzaz. Norakoa zen zure ingurua gaztetan? Gurasoak aparte utzita, ezagutzen genituen euskaldun guztiak kaxeroak ziren guretzat, modu gutxiesgarrian esan da. Ni orduan oso modernoan itzenez, 9 urte egin nituenerako euskara erabat galdu nuen. 14 urterako lehen rock taldea osatu genuen eta noski, gazteleraz eta frantses txarrean egiten genuen. Kontua zen euskalduna ez izatea. Izugarrizko lotxak pasatzen genituen, batez ere aitarekin. Hark etzekien ongi gaztelaniaz, eta berdin zitzaion. Erdaldun petoa izan itzen 18 urtera arte. Norakoa zen giroa hiruiko hamarkadan? Donostiako Egia auzoan bizi ginen. Kirola egiteaz gain, Los Pasai musika taldea genuen. Estok 13ren sortze ataria zen. Hainbat txapelketa irabazi genituen, tartean Radio Nacional de España kantolatua. Rafaelen telonero ere izan ginen 1975. Orduan, bizimodu horretan, haustura erradikala eraginez, 2 elementu sortu ziren. Eta Estok 13. Mexikon abesteko kontratu bat genuen, eta nere buruari esan nion. Ez dut gehiago gaztelaniaz abestuko. Fuera. Euskara berriro deskubritu nuen eta erradikalki euskalduna izan nahian hasi nintzen. Zer zekarten berria ez duk 13 etak? Ilusio ikaragarria eta emozionalki gurasoak, aitona, amona eta abarrekin konexioa. Desafioa ere interesgarria zen. Auzoan gau eskola muntatu genuen 4 katuren artean, eta ondoren Aitor ikastolaren ideia plazaratzen hasi ginen. 30 urteekin zeruko argian sartu zinen, 1918an. Zer ikusten zenion? Niretzat dena bat da, euskaraz abestea edo futbolaren bueltan gazteekin egiten dugun lana ere bai. Proiektu baten barnean dauden elementuak dira. Balere Bakaikoa Zigurura etorri eta zeruko argian sartzea proposatu zidan. Orduan, ni bestaldean, alde hontan, nengoen, eta arazoak nituen etortzeko, joateko. Egin eta deia sortzen ari ziren unean, zeruko argia ustuta geratu zen. Pilar Iparragirre, Elisabete Garmendia, Jose Luis Alustiza, Lourdes Auzmendi eta Carlos Astrain Rotu aldizkarian geratu ziren, eta hor ezagutu nituen. Zein zen panorama? Ekonomikoki ez zuen bideragarritasunik. Esaten zuten 12.000 ale saltzen genituela, baina etzen ala. Inprimatu bai, baina 6.000 ale ez ziren kobratzen. Publizitatea ere egin eta deia sortu berriek eramaten zuten. Eta gero, egunkariok ateratzen hasi ziren euskarazko gehigarriak, berriak, punto iorak eta garaiak, kristoren mina egin ziguten. Ezin zen horrela jarraitu. Urtebete baino gehiago zeutsi genion, haustura etorri zen arte. Kaputxinoek ez zuten onartzen sortzen ari ginen zuloa, naiz eta orain begiratuta zulo ekonomikoa etzen hain handia. Hala ere horrek ez zuen etorkizunik. Kaputxine zuen liduarekin bazituzten desadostasunak? Bai, oso jende gutxi zegoen gurekin ados. Nahi gabe oso alternatiboak bilakatu ginen. Gaztea ginen eta progresista izan nahi genuen. Gaiak lantzean, adibide bat hartzearren homosexualitatea,
nahi duzun aldetatik helduta, gure iritziak ez ziren ongi ikusiak betiko euskal mundu horretan. Pilar Iparragirrek adibidez sekulakoak entzun behar izan zituen artikulu baten arira. Urdanga eta alakoak esan zizkioten, idatzita dago. Aldizkara egiteko prozesua zeuen ganatzen hasi zineten. Prozesu teknikoa garrantzia du. Oraindik etzen ordenagailurik, monstruak bakarrik. Etzen testua filmatzeko gai. Egia auzoan hornitzaile bat bilatuz hasi ginen. Han egiten zuten lan Josemi Zumalabek eta Jon Barandiaran Barandik. Guregana etortzea eta beste enpresan egiten zuten lana guretzat, gurean egitea proposatu nien. Baina kaputxinoek ez zuten segitu nahi eta proposamen bat zuten. Norena? Oñatibiarena, Mimentzarena eta Goizargi egiten zutenena. Guk ezin genuen hori onartu eta gure estrategia erabili genuen. Gure ustez hori gurea zen eta ez kaputxinoena. Gu ginen bertako langileak. Zorra sortu bai, baina berau kudeatzen genuenak. Gainera, ordurako diru desente sartuta genuen enpresan guk, gure lagunek, senideek, eta ez kaputxinoek. Beraz, zilegitasun oso aitortzen genion gure buruari, hori geure ganatzeko. Azkenean ez ziguten zeruko argia goiburu eman. Argia eman ziguten bigarren mantxeta bat. Ondorengoa izan zen tratua. Zeruko argia 10 urteren buruan ez bazuen inork ateratzen, gerora ezingo zuela inork egin. Aldi berean, gure enpresaren izena zeruko argia izatea lortu genuen. Momentu konplikatua izan zen. Gero etorri zen Josulanda, Pello Zubiria, Iñaki Uria eta hauek sartu ziren garaia. Eta hauek argia gauzatu zuten. Zein baloren gainean egiten zenuten lan? Gaurkoak. Nik orain harpidedun gisa zuen aldarrikapenak irakurtzen ditut eta ikusten dut ordukoa dela. Bereziki nola aurkezten dituzuen kanpainak eta kontzeptualki gauza bera dira, naziotasuna eta independentzia. Kazetaritza independentea egiteko independentzia politikoa eta ekonomikoa behar dira. Jarduera ekonomiko gisa ere jabe izatea. Independenteak izan behar genuela bagenekien, hala izan nahi genuen, eta beraz, gure burua finantzatu behar genuela. Hori ez da aldatu. Guk badugu nun begiratu, zuek bazenuten? Guk ere bagenituen erreferenteak. Ordurako, marxismoa pixka bat ikasita genuen. Bagenituen Vietnam, Algeria, Kuba, apaiz obreroak, ideologizazio aldetik giroa oso aberatsa zen. Hala ere, lehen gu gutxingoa ginela uste nuen, eta orain konturatzen naiz anekdota izan garela. Beharrezkoak, baina anekdota. Herri hau Telecinco da. Zuk bereziki egin zenuen ekarpena. Eskola hutsa funtzionatuko zuen egitura honi inguru enpresarial bat eman da. Garai hartan hasi izan bagina soldatak, gizarte asegurantza eta abar eskatzen, ezingo genuen urtebete ere iraun. Enpresak sortu behar ziren ez bakarrik argiari sostengu ekonomikoa emateko, baizik eta inguru bat sortzeko jardun horri. Konplizitatea handia behar zuen inguruan. Nik uste hori lortu zela. Gaur buelta bat egin dugu hemen, argiako egoitzara eta antza inprimategira etorri da. Eta konplizitate batzuk ikusten ditut. Eta hori ez da bapatean sortzen. Eguneroko jardunaren irabazietatik abiatuta egiten diren gauzak dira, pabiloiak eta makina hauek izatea. Logikak eskatzen zuen moduan egiten joan da dena. Gure buruan horretzegoen langilerik baizik eta bazkideak. Hori zen helburua. Baina hori gauzatzeko bide oso luzea izan da. Adibidez, argiak lortu du hori, ia langile guztiak zarete bazkide. Dena den ez da hain erreza izan. Krisi handi xamarrak pasatakoa gara. Zein rol jokatzen zuen lauiko hamarkada argiak? Gure ustez, gizarte honek behar zuena egiten genuen. Eta nik uste horretan asmatu egin dugula. Baliabide gutxi izan arren, ambizia handikoak izan gara beti. Inor gutxik egiten dituen elkarrizketak egiten genituen. Musikan berdin, nik entzun nahi dudana egiten dut. Ez genituen bilerak egiten erabakitzeko zein zen gure ideologia eta bar. Egunero bizi ginen elkarrekin. Bagenuen elkarren berri, eta herri honetan gauzak nahiko argi egon dira beti. Beno, orain ez hainbeste. Hain zineten anbiotsuak aztekara egiteaz gain
Euskaldunen egunkaria sortzen hasi zinetela. Zu zertan aritu zinen? Denetariko lanak zeuden egiteko. Lan politikoa, Gasteizera joan, batarekin eta bestearekin hitz egin, diru bilketa, idatzi, bileretara joan, etzen egituratzerik egon dozen erdi azpikontratatu kenduta. Bazegoen implizituki, bakoitza bagenekien zertarako ginen egokiak, baina lanak hor zeuden eta egiten ziren. Enbaxadore lana tokatu zaigu beti, azaldu behar baituzu evidentea. Konturatzen zarelako evidentea ez dagoela argi. Egunkariarekin defendatu behar izan dugu euskaldunok eta euskerak bagenuela eskubidea egunkari bat ere izateko. Hori tokatu da. Gaur ere tokatzen da gure mundutxotik harago hori defendatzea. Nabarmenduko zenuke zerbait? Proiektua lagundu nahi zutenek dirua banku batean sartzen zuten eta zergatik ez zieten izen askatzen, gestio luze hori egina zegoelako. Egon zen hori onartu zuen entitate bat, 6tik bat. Eta gero, hauen atxiloketan, Peio Zubiriari begira, konturatzen zara, erabaki horra izan zela hori. Izenak nahi baitzituzten. Espainiako prentsak zioen. No es posible creer que haya habido gente que sin más haya puesto dinero. Determinante izan zen lortzea izenik gabe ekarpenak egin ahal izatea. Diru desiente sartu zuen jende batek. Euskaldunen egunkaria sortzean lokal bidea ibili zineten. Eta oker ez banago hori hartu ahal izateko familia batzuek dirua jarri zenuten. Hoiek anekdota dira, baina aurretik argia zulo batetik ateratzen lagundu zuten lau izen eman beharra dago. Santi Auzmendi Jostuna, La Casa del Cafeko Iriondo, Enparantza Aparejadorea eta Lujarreko Luis Bandreszena. Egunkariara heltzeko zulo hori pasa beharra zegoen, eta hori une batean erabaki horra izan zen. Familiakoa anekdota izan zen, baina hau ez. Hauek ez baitzuten seme-alabarik proiektu honetan sartuta. Euskaldunon egunkaria sorreraz 25 urte bete zira egineko erreportaje batan esan zuen gai hartan euskara zera ardatza. Naziogintza ari zinetela. Ezkerreko ikuspegi eta praktika batez. Hori zera motorra. Sakonduko zenuke? Nik aipatzen badut feminismoa, niretzat feminista izateko ezkertiarra izan behar da. Hau da, mundua eta gizartea eratzeko modu bat nun inor menperatzeko baliabiderik gabeko mundua den. Euskaldunak bagina kolonizatzaileak, nik euskaldunen aurka egongo nintzateke, ezkertiarra banitz, bestela nintzateke ezkertiarra izango. Beraz, niri tokatu zait zapalduen semea izatea, eta 18 urterekin hasi nintzen evidentzia hori onartzen. Eta beste antzekoekin lotura egiten. Niretzat ezin da ezkertiarra izan Euskal Herrian euskaldundu gabe. Izugarrizko kontraesana da. Euskal kultura zenbataineko garrantza du militantziak? Oinarrizkoena. Euskara aukeratzen baduzu zure jardun sortzailean, gutxiengo baten hizkuntzan jardutea hautatu duzu eta koherente izan behar duzu. Badakizu ezingo duzula salmenta zuzenetik frantsesak eta erdaldunak bezala bizi. Ezin duzu pentsatu 100.000 liburu salduko dituzunik. Musika beste sorgin bada. Baina kontzienteki aukeratzen duzu euskeraz egin nahi duzula eta beraz ondorioak onartu. Oso militantzia indartsua behar duzu hor irauteko, edo bestela diru laguntzetatik bizi. Nola ikusten duzu euskalgintza egun? Oso iritz kontrajarria ditut eta badakiten naizela batere objektiboa. Gustuko jendea daukat eta hori kontsumitzen dut. Gu ez gaude normalizatuak alde horretatik. Hori nire adinean karga bada. Durango, eta Durango baino hilabete lehenago hasten dira. Batek poesia liburua egin duela eta oso garrantzitsua dela publikatzea, naiz eta 60 ale bakarrik salduko dituen eta editorialaren gastua instituzioak 300 erosita konponduko den. Hori niri fantasia iruditzen zaitu. Zumosolen lehengusua desagertzen denean, ze gertatuko da? Gai algara egiten dugunarekin geure burua elikatzeko, badirudi ez. Eta nola ikusten duzu euskarazko erabideen ekosistema?
Ez dut ezagutzen, baina kanpotik ikusita publikatu zenuten azken tarta eskandalagarria iruditu zitzaidan. Argiako 2623 zenbakiko azala eskuan hartuta du Jose Marik, elkarrizketan, Eusko Jaurlaritzaren publizitate banaketari buruzkoa. Gehiago esango dut. Grafiko hau ikusi eta gorputzak eskatzen didana ez da diru emailearen aurka egitea, baizik eta zenbaiten hartzailearen aurka, elkartasun ezagatik, insolidari hutsak dira. Ta niretzat hori kiebra jotzeko elementu indartsuena da. Gripe bera baitaukagu, baina zuri farmazian eman egin dizute eta niri ez. Niretzat ez omen dago. Hor, autoeraketa bat gutxien ez egotea, gu saiatu ginen hori lortzen, baina ez zitzaigun atera. Gipuzkoako aldundiko gotzonegia da horren lekuko. Zuk esan zenba daukazuen, guk irizpidea baditugu eta guk banatuko dugu gure artean, zen filosofia. Horrekin militantzia eta dena dago lotuta. Hau ikusita, bakoitzak berea, argi dut, dependentzia politikoak eta ideologikoak hortik etorriko direla. Ez badira dagoeneko iritsi. Ez zait interesatzen zertan ari diren. Urte duzuz aituzta hemen zutabeak aste idazten. Zera zuretzat argia? Etxea. Zarra, berritua, jende berriarekin, baina etxea. Adibidez, gure seme-alabek ez zuten jakiten zer erantzun irakasleak galdetzen bazien bere aitaren ogibideaz. Behin alabak, intzak, argieroa jarri zuen. Berari galdetu beharko zaio 15-16 urterekin zertzen argiero izatea. 15-16 urte? Parentesi bat egin nahi dut hemen, Euskal Herri guztiaren aurrean zuzenketa bat. 8 urte nituen. Berari galdetu beharko zaio 8 urterekin zertzen argiero izatea. Zeure biziari ematen diozun edukia da azken finean, argia tokatu da, baina Hernaniko futbol taldeak ere galde dezake eta berdin-berdin. Han bizitza osoa pasa dut aldu dana ematen. Nola ikusten duzu gaur egungo argia? Oso ongi. Batetik ikusten ditut instalazioak eta hori zen guk nahi genuena. Ta gero ikusten zaituztet fundamentuz, egunero jasotzen dut e-postan albisteen buletina eta gero astekaria. Galdetzen badidazu horrek zer leku duen? Ez dakit. Baita ere, disgustu handiarekin esango dizut, ez dudala nire inguruan, musika akademian edo futbol eskoletan, argiaren edo berriaren irakurlerik ezagutzen. Horrek berdin-berdin jarraitzen du. Demagogia handia egin liteke, baina hori hor dago. Orain gutxi, Ricardo Aregi kazetaritza sarietan ikusi zaitugu, hotza gainean. Argiako egungo lantaldea zuen belaunaldiari egin nahi izan genizuen aitortzan. Konta dezakezu nola bizitu zenuen? Hasieran harridura. Ricardo Arregi sariei buruz nire iritzia banuen eta badut. Ondoren, lagunen komunikazioak irakurrita, Kristoren poza. Eta gero, nik uste, argi utzi genuela gu ez ginela estandarrak. Ez zuek eta ez gu. Argia ez dela estandarra. Saria jasotzeko gure unean dena ezberdina izan baitzen. Hildo berean jarraitzen dugu. Anekdota bat da sariarena, baina han lehen lerroan ikusi nituen batzuek irentsi behar izatea gu hor goian agertzea, ostia, poza eman zidan. Bai, hori da.